oso ondo. Venga, guztiok txaloka! Hori! Uno! Apa! Egan gurekin! Herri txiki bateko abentzen herri kirolen morroia, lehiaren baita itxua aurkitu nahi horregoia. Elkarkontuan eretareko apustu eta horroia, destinuak bera nahi bezala ordea idatzi zidan gidoia. Destinuak bera nahi bezala ordea idatzi zidan gidoia. Zaietan nuen, ilarako dira, berbazotuan ikasi nuen, izela berdina. Zaietan nuen, ilarako dira, gorarekin pasa zitzaidan bihotzeko mina. Oso ondo, venga txaloiek! Hori data! Rapaneska! Kezka batetan txoratu nintzen, nola txolatu gainera. Gau eder batean ez bazidan, gea doa aztera. Ilargipean etzakien belaunekin uztarera. Errigistatu zen desio nuen oranera. Errigistatu zen desio nuen oranera. Zaietan nuen, ilarako dira. Horretuan ikasi nuen, zela berdina. Zaietan nuen, ilarako dira. Horretu pasa zitzaidan bihotzeko mina. Venga txaloiek! Hori! Garo zestitza ere nabari zidan arnaza. Gauean zera modua bazen, da bazan. Maitasuna leia bihurtu zen, leia maitasuna etzan. Ameriketara alde gintuen, errezin baituen urazan. Ameriketara alde gintuen, errezin baituen urazan. Zaietan nuen, ilarako dira. Maitasuna ikasi nuen, zela berdina. Zaietan nuen, ilarako dira. Gorarekin pasa zitzaidan bihotzeko mina. Venga txaloiek berriro! Guztiok! Hori, hori! Eta bukala! Tuikan! Eskerrik asko. Oso ondo, ze polita da gaztetxoak ikustea hain klasikoak dien abestiak abesten. Ze, gustora egon zarete abesti honekin? Bai, Bai, ez, martza handia dauka. bai, Eta gainera, zuek asmatu zuen dantza, ez? bai, Niri gustatu zait. Zuek gustora garatu zarete? bai. Bai, eta gainera, kamisetak, ze jartzen du? Egan gurekin. Hala, ze polita, zuek egin dituzue? Bueno, bere ama. Bai, bueno, baina, bakarrik gaurko egin dituzue. Zea, maia gubiak urrengorako kamisetan bat egin beharko ere, ez da? Ba, bai, oso polita dira, eh? Bai, ala. Bai, Javi. Venga, Bueno, batxalo txalo bero, bero bero, bat bat egiteko. ere.